Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak. Martxoak 13 dugu gaurkoa asteartea. Espero dugu zoritxarrezko eguna ez izatea eta, asteko ongi hasiko gara, beti bezala efemerideekin eta betiko edukiekin, baina oso elkarrizketa interesgarria izango dugu, egunero dugun moduan, baina gaurkoa Lier musika taldea etorriko da eta bere diska berria aurkeztuko du. Tenpluak erre izenburua duena. Eta gero amaieran gauza artistikoekin edo kontu artistikoekin jarraituko dugu. Kiriketan pasaden astean irri zikloan egon ginelako, irri zikloaren beste saio berri batean, beste batzuk ja eman ditugulako dagoeneko, eta txalmagoa ikusten egon ginen, eta gero ikusiko dugu. Baina beti bezala, esan bezala, has gaitezen lehendabizikoz gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1328 urtean gertatu zen hemen, Nafarroan. Orain dela egun batzuk, Juana Bigarrena eta Felipe Hirugarrena Nafarroakoa errege eta erregina edo erregina eta errege izateko izendatu zituztela esan genuen eta gaur bezalako egun batean tronuan jarri zituzten. Mende batzuk geroago, 1781 urtean, Ingalaterran, Bath deituriko hirian William Herschel astronomo alemaniarrak Urano planeta aurkitu zuen. Orain aztertu ditzagun gaurko titularrak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauxe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Martxoak 13 ditu gaur asteartea da eta honako albiste hauek utzizkigu egunak hasteko espetxe politika berri bat beharrezkoa ikusten du Nafarroako Parlamentuak. UPN eta PPren kontrako botoekin adierazpena onartu du bozeramaileen batzordeak. Ruben Oio gaztea atxilotu du Espainiako poliziak Iruñean sarean idatziriko mezuengatik. Urtarrilean uko egin zion Espainiako Auzitegi Nazionalean deklaratzera joan denik. Eta errepresio frankistaren ikurra den erorien monumentuaren etorkizuna airean dago. Eraikina ez da gai izan egunotan Iruñeko udalak antolatutako jardunaldietan. Hurrengo apirilean hasiko dira proiektu berriak aukeratzen. Eta ekonomia kontuak izbide gaurkoan zerga iruzurraren aurkako borrokari esker, Nafarroak 129 milioi euro iruzurra antzeman zuen iaz. Albiste gehiago utzizkigu egunak dibizko lobia dirua eskatzen ari zaien enpresariei, Nafarroako egoera ekonomikoaren beste ikuspegi bat zabalduko duen txostena egiteko trukean, gobernu aldaketa iristen zergak jaistea eskainiko die. Eta Nafarroako gobernuak eta topaguneak hitzarmen bat sinatu dute Euskaraldi antolatzeko, ekimenak euskararen erabilera sustatu nahi du gizartean. Hurrengo martxoaren 14an aurkeztuko da, Iruñean, hau da, bihar bertan. Eta hiri artean kultur garaikide zentroak irudi berria estrenatu du. Eta gaur albistekin bukatzeko, zineagoak zine jaialdia martxoaren 19, 21 eta 22 iritsiko da Iruñera. 2 pelikula eta laburmetraiak eskainiko dituzte. Egin dezagun aurrera orain gaurko egunkarietako azalekin. Eta egunero egiten dugun moduan Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian 2017an Foru Ogasunak 129,1 milioi euro berreskuratu zituen zerga iruzurraren kontrako lehian. Azaleko argazkian Almerian desagertutako Gabriel umearen kasuari erreferentzia egiten zaio eta azpian hurrengo izenburua irakurri daiteke. Gabriel itota hil zen. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, Nafarroan indarkeria matxista dela eta egiten diren salaketa kopurua 1191 izatetik 1828 izatera pasa dira 2 urtetan. Azaleko irudian Gabrielen Almerian desagertutako umearen gurasoak ageri dira, eta titular honek laguntzen dio. Autopsiaren arabera Gabriel itota hil zen. Desagertu egin zen egun berean. Gara egunkariarekin egingo dugu aurrera. Azalaren erdialdean eta letra lodiz lerroburu nagusia agertzen da.
Kabakasen auzia aldatu da konderatutako epaiari errefusiatu eta gero. Gorago azaleko argazkian martxoaren 8ko mobilizazio baten momentu bat ikusi daiteke, izenburu honekin. Genero indarkeriazko 19 salaketa egunero. Euskal komunikabideekin jarraituko dugu eta berri egunkaria ikusiz hasiko gara. Azaleko argazkian martxoaren 8ari, ez bakarrik martxoaren 8ari baizik eta emakumearen egoerari erreferentzia egiten zaio. Hor zifra edo datu batzuk ditugu, 7.028 salaketa genero indarkeriagatik. 19 egunero 112 ugaritu dira urtebetean. Hori da izenburua, nabarmenduta dago lila kolorez, feminismoaren kolore nagusia edo kolorea, eta horren ondoan lerroburu nagusia ageri da. Nafarroako parlamentuak euskal presoen urruntzea deitoratu du. Horren azpian beste berri edo eduki batzuk ditugu, lehendabizikoan Bizkaiko metalgintzako negoziazioa hasi dute, baina jarrerak urrunduta. Horren azpian uribismoa gailendu da Kolonbian 50%tik gorako abstentzioarekin. Oraindik berago motorrak gorituta izenburua duen edukia dugu tantoa atalean, eta eskuineko zutabean lehendabiziko berria Alabesek ez du asmatu Betisen partida serioari aurre egiten izenburua duen berria ageri da, eta horren azpian kultura atalean belako zalduna taulara eramateko prestatzen ari dira mauletarrak, eta bekaldean bukatzeko Agur Etxebeste filma grabatzeko martxan jarri dira Altuna eta Esnal. Euskal Herria Irratiko webgunearekin amaituko dugu. Goian ezkerraldean, sakabanaketarekin amaitzeko eta bestelako espetxe politika eskatu ditu Nafarroako parlamentuak. Alboan, geltoki gune solidario eta jasangarria. Iruñeko autobus geltoki zaharrean egingo den proiektu berriari erreferentzia eginez. Ezkerraldean jarraituz oraindik berago, gobernuak 129,1 milioi berreskuratu zituen iaz zerga iruzurraren aurkako borrokari esker. Heldu den astean, zinegoak izenburua duen berria daukagu eskuinaldean, zine jaialdi bati buruz ari da. Eta bukatzeko, zibismo lobila dirua eskatzen ari zaie enpresariei Nafarroari omenak kenduko dion txostena egiteko. Egin dezagun aurrera gaurko eta aste honetako agendarekin. Gaur eta martxoaren 25 arte, Kondestable Jauregian Iruñea Femeninoan izenburua duen erakusketaz disfrutatzeko aukera izango da. Sarrera librea da. Gaur ere arratsaldeko 6:30 proiekzioa Golem Marte zikloaren barne. Zezan, Retratos de una vida pelikula botako da gaur eta sarrerak 6 euro balio du. Gaur ere arratsaldeko 7:30 Golem Baionan beste zinema ziklo baten barne inpunitatearen aurkako irudiak zikloaren barne Bloody Sunday pelikula botako da. Sarrerak 3 euro balio du. Bihar arratsaldeko 6etan Zibikanen Ipuin kontalaria euskeraz. Pontxa Printzesa Arraroa, sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 6etan hitzaldia mugarik gaberen eskutik. Ingurumen Hezkuntzako Museoan izango da arratsaldeko 7etan Mujeres Productoras y Soberanía Alimentaria en Navarra, una mirada desde el género izenburua du eta sarrera librea da. Bihar ere arratsaldeko 8etan irri zikloa jarraitu egingo du. Antzerkia euskeraz izango da eta biharko obra Erradikalak gara izenburua dauka. Sarrerak 3 euro balio du. Eta ostegunean bukatzeko arratsaldeko 7:30 beste ziklo bat Jazz and Music Experience zikloaren barne kontzertua eskainiko da 3 Errege hotelean. Ostegun honetan Brasilgo musika, bossa nova and jazz standards, doakoa.
Goizean zerua lainotsu egongo da eta noiz behinka euri txiki egingo du. Arratsalde gau partean zerua tarteka lainotsu egongo da eta ateri eutsiko dio, hego haizea ibiliko da, arratsaldean mendebaldekoa. Temperatura maximoak gutxi edo nahiko igoko dira. Asteazken goizean goiz erdi mailako lainoak eta goi lainoak agertuko dira zeruan, gero zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da eta zaparrada batzuk botako ditu. Hego haize bizia ibiliko da, temperatura minimoak gutxi edo nahiko igoko dira. Maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Ea zenolako berriak ditugun Iruin herrian eta Berriozarrekin hasiko gara. Musika eskolako ikasleek martxoko kontzertualdia eskainiko dute eskolan eskaintzen diren instrumentu guztiak entzuteko edo erakusteko. Kontzertuak entzunaretuan izango dira eskolan bertan martxoaren 14tik 28ra. Martxoaren 18an igandearekin goizeko 11etan nahi duten guztiek parte hartu ahalko dute zuhaitzaren eguneko jardueretan. Zuhaitzen landaketa familiarekin, taldeka edota elkarte baten izenean egin daitezke. Aurten Errotakalean izango da edo eguna ospatuko da parkearen ondoan eta izena emateko 012 telefono zenbakira deitzeko aukera dago edota berriozar.eus webgunean izena eman daiteke ere, martxoaren 14 arte. Martxoaren 15era arte zabalik egongo da Berriozarko udalaren haur eskolan izena aurretik emateko epea. Ikaspostua eska dezakete 2016 eta 2017 urteetan jaiotako haurrek, baita 2018 urtean jaiotakoek ere jaiotza maiatzaren 15 baino lehen izatea aurreikusten baldin bada. Argibideak eta eskabide horriak jasotzeko urtsintxa haur eskolara jo daiteke goizeko 8:30 goizeko 11:30 arte. Bestalde, Orkoiengo udalak zerbitzuan hitzetako enpleguaren lanpostu bat betetzeko deialdia egin du. Euskararen hizkuntza eskakizuna izango du edo du dagoeneko oposizio lehiaketaren bidez betetzeko. Oinarri eta xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke, Orkoiengo udalaren webgunean. Iruñarekin amaituko dugu. Hiri artea kultura garaikideko zentroak irudi berria estreinatzen du. Zitadela kulturgune gisa berrasmatzea bilatzen duen proiektu horren inizialekin egindako jolas bisualarekin. Pasaden astean, udaltzaingoek 9 pertsona atxilotu egin zituzten mozkorturik edota gidabaimenik gabe gidatzeagatik. Ingurumen Hezkuntzako Museoak eta Nafarroako Osasun Eskola teknikoa lanbide heziketarako ikasleak ingurumenari buruz sentsibilizatzeko proiektu batean ari dira lanean. Eta gaur Mendillorriko Zibiboxean, George Clooney zuzendutako drama politiko bat edo gai nagusitzat duen pelikulaz disfrutatzeko aukera izango da. Los Idus de Marzo izenburua du gazteleraz emitituko delako eta arratsaldeko 7 izango da, sarrera librearekin. Stevie, ¿sigues soltero? Estoy casado con la campaña. Buena respuesta. Tú eres el gran hombre del campus, yo soy una humilde becaria. ¿A qué hora entras mañana? A las 9. Creía que fui sutil. No, fuiste muy directo. No sabes hacer el nudo de la corbata. Si gana tu chico, te darán trabajo en la Casa Blanca. Yo llevo 11 años casado, lo que significa que cuando no estamos de acuerdo, ella gana. Trabajas para el hombre equivocado. Trabaja para nosotros. El día de hoy marca el comienzo de la lucha entre dos ideales. ¿Quién te llama a las 2:30 de la mañana? No lo sé. Ahora verás. Dámelo. No, Steven, no tiene gracia, cuelga el teléfono. Iruñean Punto de Vista jaialdiari agur esan diogu larun batean bukatu zelako, baina beste zinema jaialdi bat izango da martxoaren 19tik 22ra. Gailes Botrans zinemari buruzko zinegoa jaialdiari buruz ari gara.
hain zuzen ere. Honen harira gaur arratsaldeko 7:30 Yamaguchiko liburutegi publikoan Elena Taberna zinemagilearekin egoteko aukera izango da. Bere pelikula La Buena Nuevari buruz hitz egiteko eta liburutegi zinemazaleak zikloaren barne izango da. Eta bukatzeko atzo Joseba Sironek Iruñako alkateak Israelgo enbasadako kontseilari ministroa Yinaman Cohen hartu zuen. Administrari kontablea behar da Iruñan, 15 ordu astean goizez hilabetean 660 euro gordinak. Kurrikuluna bidali info@zamariasesores.com elbidera. Matematika, fisika, kimika irakaslea behar da Sarrigurenen astean 18 ordu terdi astelenetik ostegunera. Interesatua bidali kurrikulunak info@akademialemon.es elbidera. Bezeroen arreta lanetarako 2 langile behar dira Leroy Merlinen astelenetik ostiralera astean 30 ordu, urteko soldata 14.700 euro. Interesatua bidali kurrikulunak sara.olasagarre@leroymerlin.es elbidera. Osasun larrialdi zerbitzu lanetarako 2 langile behar dira lanaldi erdian asteburuetan Iruñan. Kurrikuluna bidali info@dianavarra.es elbidera. Altzari muntaketarako langile autonomoa behar da arren. Kurrikuluna bidali info@endiconsulting.com elbidera. Erronkariko udalak idazkari kontu hartzailea kontratatuko du. Lanaren oinarriak Erronkariko udalean edo Agoitzeko enplegu bulegoan. Eskaerak aurkeztu behar dira martxoaren 6 baino lehen. 0-3 urte arteko aurrekin lan egiteko hezitzailea behar da uharten lanaldi osorako goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali zuennos@uarte@gmail.com elbidera. 0-3 urte arteko aurren zentroan garbiketa lanetarako persona behar da. Lanaldi erdian goizez edo arratsaldez. Kurrikuluna bidali zuennos@uarte@gmail.com elbidera. Eraikuntza enpresa batek administraria behar du Iruñan lanaldi osorako kurrikuluna bidali reformasiru.sl@gmail.com elbidera. Sukalde laguntzailea behar da Barainainen ostegunetik igandera bitarte. Kurrikuluna bidali sukaldaria@baranain@gmail.com elbidera. Langile kudeaketarako administraria behar da lanaldi osorako ordutegia goizeko 8 ordubitara eta arratsaldez 3 5 eta 4 urtenetara. Kurrikuluna bidali recursosumanos@uagn.es elbidera. Adin txikiko umeekin lan egiteko psikologo klinikoa behar da Iruñan, lanaldi osorako ordutegia goizeko 7:30 3 Kurrikuluna bidali selekzion personal 4077@gmail.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri Don Esteben.